Bideoa. Hale ba, bideoa. Aste santu osoa egon bat zaret. Aste nagusi osoa egon bat zaret. Vaya, más ondo. Ay, que viva Bilbao. Para cara y será. Para volver a nacer. Vaya, más. De nuevo en tu brazos. Oiana Bartra, Jobrina Boroba eta Xavier Madariaga, kaixo egunon. Kaixo egunon. Kaixo. Egunon. Hay vicio en el ambiente, dio Francisek kantanetan. Bizio aldago, bizio asko aldago zuen aste nagusietan. Nirean gutxi, esan nahi zenetik gutxi. Xavier, bai, gutxi ja. Bai, baina badago, gaur goizean irten naiz, txakurra paseatzera. Eta bueltan zetozenak, baina bueltan zetozenak ikusi ditu. Eta pentsatu dut, hemen bizioa egonda. Ja, baina zurean ez, besteenean, ingurukoenean. Bai, ikusten da. Jobrina. Nerian lana. Bueno, gero, honatzerakoan ikusi ginen mutil bat horrela ematen zuen Walking Dead, eta bai, sumatu dut bai hori gauan zeozer egon dala, baina ni lan egiten ari naiz pio bat, eta Zemanati asko dituzu, ez da? Bueno, ez dakizen ba, madre mia, aberatzen nahi ziren. Parte egon zara, Ziar Bilbaorekin. Gaur egun egon naiz bere tabernan, ostiralen eta larun batean, gaur gauan egon naizela Pergolan, Doña Casilda parkean, baina arratsaldero nago Hotel-Kartonen, bai, zerki lan bat egiten. Eta gero, ostiralean noa iparraldera, kezazpi hori dela eta noa itxasura. Gustako zaizu iristea? Ez nahi zaiatuko, baina zaiatuko nahi behitzat. Bai, hor fan nahi. Oiana Bartra, zure begiko dizut galdera. Bizioa badago zure aste nagusian? Aldena eta gehiago, bai. Bai, Guk hemen gaur purpurina badugu, ekarri dugu purpurina Euskadi Irratiko Edukiontzi honetara, baina esan behar dago zuk purpurina baduzula, soinean, eta ez dela gurea. Ez, ya de serie daran bate. Beraz, ibili zara. Bai, ez esperatu izango nuke, bai. Bueno, eskerrak Oiana Bartra gonbidatu dugun, ez bestela, inork ez du barrandarik egiten. Nik emango ditu. Aste nagusian bertso saioren bat baduzu. Bai, hotzarekin nahi egatzen naizen. Irtezaren. Noiz duzu, saio hori? Ostegunean, saio horretan egin guztiak egin. Ordu batean, ikusten dugu, egunero goten dira saioak Santiago plazan, eta ostegunean egokitu zaizu. Bueno, bizioa badago hemen ambientean gure Euskadi Irratiko set honetan, eta bizioa dago baita ere momentu honetan Beñat Zamaioa dagoen leku horretan. Ze hor daude patata batzuk pentsatzen saltza berdean. Oraintxe jango genituz, gastronomikoko patata horiek. Beñat, egunon, ze moduz? Grabazio ari zara, jarri diguz hemen bideo bat. Ipin dezaketela interneten. Bai, que pasada. Hau zer da, Instagram Live edo... Jo, que se, gero YouTuberen influencer izan nahi dut. Influencer izan nahi duzu. Bueno, digun aste nagusien inoiz egon ez den pertsona bati, Oiana, zentratenako zuri, zuibili zarelako aurten dere, nola deskribatuko zenioke Bilboko aste nagusia? Zer da zuretzat Bilboko aste nagusia? Bilboko aste nagusia da, 24 ordu etengabe gauzak eta ekintzak eta kolorea eta musika, janaria, edaria eta... Tali gote bare bai ez da? Bai. Ligatzen da aste nagusian. Alduenak bai. Xabier Madariagak dio ez zen? Ez dakit. Bueno, Ez dakizu zer den hori ja. Batez ere, gonbidatu izan ditu lagunak, hona etortzen kanpotarrak eta beti esaten dut, batez ere diela parte hartzailea, ez? Eta jendea horrekin gelditzen da horrekin harrituta, ze parte hartzaileak diren festa hauek. Kanpotik ikusita, ez dute imaginatzen, herriak berak montatzen duen festa dela, eta ikusten dituztenean txosnak, eta dana kalean, eta horrekin harritu egiten dira. Eta nik uste hori dela Bilboko festen politena.
Jogurinak zer esan. Niretzat oso festa zoragarriak, betidanik, Ari gara orain mugitzen sakelako telefona berriro, gu enfokatzeko. baina oso zonak, betidanik. Ni, bueno, ja 50 urte dauzkat, eta nabaretzen eta egun hori gauez eta ibiltzaren hortik berandu arte gehiago kostatzen zaigala. Baina, hori, eta lan nago normalean, baina, bueno, guten naiz taberna, txonetatik hortikan ibiltzen naiz beti sozialidaten, baina, bueno, oso gutxi, baina bai gatzen dela bai, eta giroa zoragarria da. Eta jogurina esan duzu, ja adin bat daukazula, perspektiba bat daukazu orduan, zuk ezagutzen duzu honetik bilokasen nagusia beti berdin izan da, ze gauzak aldatu egiten dira, baina sentsazioa daukakamotik ikusten da behintzat, hemen giroa beti danek egon dela. Bera, hori oso galdera polita da, oza, nik beti ikusi egin ditut horrela, eta aldaketa asko ez dira egon ikustet, oza, giroa oso ona da, mundiala, jendea dago datorre ondo pasatzeko, eta nire ustez, lehenko, niko garatzen dut, agian gure LGTBiko ambientean aldatu egin dela pilo bat, baina adibidez azten nagusiko giroa eta hori ez da aldatu. Etortzen da jendea ondo pasatzera eta galtzen da. Kanpoko jendeari, atzerriko jendeari beti esaten diot, San Ferminek utela fama, baina benetan onak hauek dira. Eta igual hau oso bilbotarra da, baina nik uste benetan horrela dela. Zure ara, ez da baiana. Oso, salotzu begira, dira hortxe ureztatzen landareak. Mendera polito egon behar jaietan ere, bilboko udaz zerbitzuek ez dute etxedenik hartzen, eta hemen ari gara ikusten hor lorezaina landareak ureztatzen, ez dakit kasurik egin gote digu, baina tira hortxe ikusi ditu. Hauean ere ureztatuta egongo dira. Kaixo egiten digu, nahi duzu hitzegin, nahi duzu kantatu, Marijaiaren kanta, ez diguzu kantatu nahi? Zer esan? Ea zerbait esaten dute digun, ez digu hitzegin, lorezaina badoa kamioitxo horretan.